Imanol Raio, ze moduz? Osongi. Bueno, orain Pellok esandakoa entzuten ibili zara, esestatzeko momentua iritsi da. Edo ez, laguntasunetik, haserre barik eta prozesu zoragarria izan dela. Bai, erabat. Nik uste ongi atera bada, ez? Nik uste arrazoia da, ez dela proiektu bat, ez? Hori argi dago eta lagun arteko ideia bat, ez? Nik uste hori da sastraka eta gainera denok elkarrekin oso gustura lan egin dugun lan bat. Ez bakoitzaren ekarpena baizik eta gero elkarrekin sortu duguna, liburua bera, ez? Pellok esan du, bere testuetatik eta agorretan pinturetatik, Imanol Ubedaren musikara, azkena zeu, batzen apurtxu bet, pelikula egiten egon zinelako, apurtxu bet montaketa lanetan, hilkanpaiaken montaketa lanetan, beste liburu batetik, inspiratutako pelikula 33 eskilori, badute testo batzuk, zerbait pelikula ikusten dana, ez da? Bai, orain arte behintzat liburuetan oinarritutako pelikulak egin izan ditut, Inigo pixkata aldean utzita, baina kasu honetan 2008ko urtea izan zen pixkat, gauza asko egin izan dituena, ez? Pandemia bitarteko gainera, hilkanpaiaken postprodukzioa buru belarri sartuta nengoen, irailean estrenatzea zegoen pelikula, eta, hor modu ezustekoan sortu zen sastrakaren historia guzti hau. Harrapatu ninduen gainera oso, Jose Ignazioren margolanak ezagututa, erabat harrituta nengoen, ez? Hori ikusten ari nintzenaz, eta zirrara handia sortzen zidan, era berean. Azkenean irakurri nituen Pelloren tekstuak eta, bapatean nire burua Almadenera joan zen, ez? Hor hasi zen dena. Testu horretatik eta batez ere esan duguna, oroitzapenen idei horretatik, hasierako esaldi horretatik, zeure aspaldiko jaioterriko etxera, zoazte aitaren jaioterriko etxera, eta pelikula ez, argazkiak iradokitzen dizkizuen guztiak. Bai, eta batez ere, nolabait sastraka bakoitza bere konfort eremutik atera du, eta niretzat ere horrela izan da. Ekarpen berezi bat egitea, ez? Ideia hori zen, nik argi ikusten nuen. Gainera, memorian irudiak beti irudi finkoa bezala dira, ez? Flashak bezala dira, eta hori argazkiak bartzuten, ez? Lehen zegoena erakutsi baino gehiago, lehengoaz orain zer dagoen, ez? Eta uda batean, uda partean, ibilbide hori egitea planteatu nuen, argazkiak egiten, baita soinua grabatzen zen, nire oroitzapena, nire udakan, hori txitxarren soinu hori, ez da, gilkarrak eta oso berotasun, sensazio hori, guzti hori, horren inguruan, halako sail bat egitea, eta ondoren, liburua planteatu genuenean, izan da hainbat disiplina ezberdinen arteko zera bat, ez? Osotasun bat, ez? Eta nik uste oso, liburu berezia egin duela ere bai, ez? Imanol, zure argazkiek ere, lehen egin dugu apurtxuet gogoeta, Pello oroitzapenak bai, baina atzera joataren arriskuaz, batzutan atzera ezin da joan, beti, ezin da atzera joan. Ezin da atzera joan. Zure argazkiek argi erakusten dute hori, bai, Bai, oraintxe esan dudana, beti orainean egon behar da. Ez dago atzela itzultzerik, ez? Zinemak asko tiratzen du horretaz, ez? Flashbackak eta nik uste hori, azkenean orainak erakusten digu ezer baino hobe zer zegoen, ez? Atzean, itzaloiekin, ez da? Jose Ignazioren margonalak horren erantzungile dira, ez? Beti jendearen itzala hor dagolako, ez? Eta nire ibilbidea ere hori, azken finean hori da. Almaden bere garaian leku oparo bat izan zen, ez? Modernitatearen ikur bezala, ez? Industria aldetik eta gaur egun itzalean dago, ez da? Ibilbide hori ere, trenbidearekin ere, hori egiten dut, ez? Azken finean, garai batean, trenbidearen irudia, etorkizunaren simboloa zen, ez? Baina gaur egun, kasu hortan, iraganarena da, eta nik uste hori erakustea bidezkoa dela ikusteko.
Pelloren testuen esan nahia, ez, azken finean. Bueno, gainberak, ez da? Gainberak azken batean, nik uste dut dena direla, egin dituen guztia dira paradisuaren kontrako lanak. Paradisurik ez dagoela bagenekien, baina beti tentaldia izaten dugu eraikitzeko batez ere gauzak okertzen direnean, atzera joaz, paradisuak eraikitzeko bizi hori dago. Eta iruditzen zait Imanolenak oso garbi adierazten duela ze paradisu geratu den asmo handi haietatik, ez da, zer geratu den azkenean. Oso... Berbekin asko jolas egiten duzu, Pello, zure liburuetan bebai. Sastraka, ez dizuet galdetu, izena liburuari, buelta asko eman da, sastraka, maleza, badakigu, horrela izango zela? Bai, nik behar nuen, nik beti idaztzi aurriti behar dut. Lehenengo esaldia, azkena eta izenburua. Hoiek gabez naiz idazten hasten. Nobelekin ere berdin, ez? Eta orduan hori oso garbi nuen. Hitza ederra da, hitzak dakarrena iruditzen zait oso irekia dela eta iradukitzailea dela. Iruditzen zait, baina ez da polita izatea. Azkenean sastrakak lagundu behar dizu, sastraka hitzak esan nahi dut, lagundu behar dizu liburuaren muinera joaten.